Mari ona etorri da. Susi hauen dizdiretan dago. Euskal Herriko tontor eta ur jauzietan. Lanbroan. Kantauri eta Pirinioetako bazter guztietan. Basa jaun ere gure basoen zaintzan. Errekan, lamiak ilea orrasten agertu dira, jendearen arteko maitasuna bultzatuz. Elkar bizitza. Geure eskubideak galtzeko arriskutan daude, azalduz. Galtzagorriak, erresidentzia eta ospitaleen ateetan daude. Utzi sartzen, oiukatuz. Soroetatik tartalo dabil. Adi. Bere begi bakarra gaiztakerien gainetik dago. Eren sugea, pentsamenduen garbiketan, odeien artean. Ilunabarrean, mendebaldera doa. Zeruak gorriz tindatzeko. Herrialde handi bat, eskubide guztiekin. Pasaporteari erantzuna, Urkullu jauna badakizu zein den, intsumizioa eta desobedientzia. Ez dago pasaporterik, ez dugu onartzen pasaportea. Stop Nazi Pass! Amaitzeko, esaten dugu batera gaudela.